Itoizko eta Artozkiko herrien defentsaren 20. Urteurrena bete da aurten. Itoizko urtegiaren proiektua geldiarazteko defentsarena. Itoizko erresistentzia menperakaitzak 3 egun iraun zituen. Artozkin erresistentziak 16 egun iraun zuen. Eta haietan elkartasunezko erakutsiak asko eta mota askotakoak izan ziren. Haietako bat Artozki Artezki proiektua izan zen. Artozkiko eliza museo bizia bihurtu zen, artelan, argazki, liburu eta diskoak bildu zituena. 30-etik gora, beren egileek eskeniak. Erako gune hori eta herri guztia 2003-ko irailaren 30-eko goizaldean suntxitu zuten, foruzainak eta Guardia Zibilak sartu zirenean ondea makinekin batera. Hori baino lehen poliziak elizatik atera zituen artelanak, eta haietako batzuk gutxienez urteetan egon dira bulego ofizialetan. Duela gutxi modu anonimoan, 31 artelanetatik 14 eman dizkigute. Artozki Artezki proiektuko artelanek urte hauetan guztietan jasotako tratua irati eta urrobi ibarretako biztanleek eta oroar makroazpiegitura honen kontra gaudenok jasandako inposizio gutxiespen eta humilazio eta arpilatzea metafora krudela da. Artelan horien kontrolean zabarkeriaz eta halako utzikeriaz jokatu izana erabat onartezina da. 14 berreskuratu ditugu, erdiak gutxi gora bera. Baina, non daude gainerakoak? Zer gertatu da haiekin? Zein ziren obra horien zaintzakatearen arduradunak? Galdera horiei erantzutea eskatzen dugu, baita gainerako obra guztiak itzultzea ere. Eguna iristen denean eta jada, erreskatatutakoekin batera artearen, memoriaren eta lurraren defentsaren museoa osa dezaten. Itoizko urtegiak suntxitutako ibar eta herrien memoria gordetzeko.